Lanera joan behar gaela pentsatzeak soilik kantze egiten gaitu. Eiznatu, lanera joan, etxera itzuli, egun ego zaurdin eginez. Baina lanera joaterakoan taldekideekin denbora pasatzeko aukera dugu. Taldearen bitartez, proiektuak eta helburuak aurrera eramateko aukera dugu. Eta gure egun txar eta onak taldekideekin batera igarotzeko aukera dugu. Taldekide horrek zure familian bihurtzen dira azken finean, denok batera familia bat izateko aukera dago. Animazetxez kooperatibatan lan egiten,